erakusketa honetako kapelek Itziar Mujika Irastorza gogora ekarri digu. Donostiako Mujika hermanaz isekoen kapela dendan lan egin zuen eta bertan kapelagile ogibidea ikasi zuen. Gazterik langilekiko sentiberatasuna erakutsi zuen eta 16 urte zituela bere izena eman zuen Nazaret sindikatuan. Handik, hurrengo hamarkadan, agindu zuten abatz ikastarotan parte hartzeko, hain zuzen ere Euskal Sindikalitzan sakontzeko. Ordutik ikusten dugu Itziar Mujikak sekulako garrantzi eman ziola gai sozialari. Erakutsi duenez bere bizitza guztian zehar. Itziar familia abertzalean jaio zen, en una familia abertzale de Donosti, y bueno, se afilió en cuanto pudo a Emakume Abertzale Batza, porque era una muy militante del abertzalismo. En su primera época fue secretaria de Emakume Abertzale Batza de Donosti y después, ya en 1935, cuando Emakume Abertzale Batza se organiza, los diferentes grupos de Emakume Abertzale Batza se organizan para hacer una federación de grupos de mujeres nacionalistas, porque en Guipúzcoa este movimiento impulsado por Tene Mujika fue una de las características de Emakume Abertzale Batza de Guipúzcoa, pues ella también estuvo en esa reunión en Zumárraga y bueno, pues tomó parte en la Federación de Emakume Abertzale Batza de Guipúzcoa. Gerra sasoian, 1937an, nebak alde eginta zituen, eta bera Baionara joan zen, pasaportea zeukalako ofizioagaitik. Handi bueltan, han eskatu zioten, Santoñan zer gertatzen ari zen, jakin behar zutela eta ia lortuko zuen informazioa. Hango 14 preso edo 14 dueson ere hil zituztenean, erabaki zuen Araba sarean espioitza lanean sartzea. Sare horrek funtzionatu zuen luzero edo, 1940an amaieran detenitu zituzten, juizioa egin por pena de muerte eman zieten, baina bitartean Bentaseko agartzelan egon ziren. Bentasen Itziarrek jarraituta bere joera sozial hori hango presoen, emakume presoak hartu eta irakurten eta idazten irekatzi ziren, eta umeentzako aktibidadeekin taludikoak bere sortu zituen edo antolatu zituen. 1944an atera ziren, baina desterrotuta egon zirenez, Madrilen geratu zen, eta lanean hasi zen Valentziagan, barriro kapela gintzan. Etxerak bueltan, Santo Tomas Liceoan hasi zen, ibili zen lanean, irakasle gizabe bai, musikako tituloa eukizabelako, eta Nazareten jarraitu zuen, hango gau eskolatan neskak formatzen eta euskarazko klaseak ematen ere bai. Bizitza guztian ibili izan Nazareten. Hil zan 88 urte zituela, emakume abertzale moduan, bere ekintza importantea dena gogoratu nahi dugu.